demagun irudi hau dakagula eta hortzak pixkat txuritu nahi dugula. Nola egingo genuke? Ginpekin aukera hori badakagu. Lehenengo gauza egin behar deguna da pixkat, aukeratu behar deguna zuritu. Kasu honetan hortzak. Pluseko teklakin juten gea pixkanaka hurbiltzen eta tresna ezberdinak erabiliz hortzak aukeratu behar ditugu. Lehenengo gauza barkatu ingo duguna kopia bat honena. Horrela ikusiko ze ezberdintasun lortuko dugu hasieran eta bukaeran. Orduan, juten gea aukeratzen behar deguna, hemen jarri behar dut gehitzeko aukeran, bestela ez dugu esan lortuko. Juten gea aukeratzen hortzak. Hortza besterik ez dugu aukeratu behar. Gero ingo dugu zuzenketa. Ikusten baldin badezuea hau bai aukeratzen ari naiz eta hori kendu beharko dut gero. Pixkanaka, juten gea hartzen eta oin pixkat jungo naiz zuzentzen hori. Hau ondiegi da, honekin igual, vale, hau selekzioan, bai, tarara. Oberena da bakarrikan aukeratzea hortzak, ez Espainiak, ez gehiago. Gero eta aukeraketa zehatzagoa, emaitza hobia izango da. Hemen gehi pasatu naiz, ustet. Hemen pasatu naiz, seguro. Hau Espainia da. Juten naiz kentzen. Eta ez dut aukeraketa oso finein. Gehiago finduen beharko nuke, bale? Baina ikusiko ze geratzen da, ze lortuko nuke horrelako oso batekin. Hori demagun dakagula oso ondo aukeratuta. Jungo inake hautatu, difuminatu eta hemen 5 pixelekin. Ados, horrez dugu eser ikusten, baina eta oin, koloreak, nabardura eta saturazioa. Hemen argitasuna balorian jartzen badeu, balore batzuk, ni hau jarriko ditut, gero izango litzake jolastea. Ados, eta beno ze pasatzen den, jungo naiz pixkat kenduko selekzioa, eta listo, ikusten dezu ezberdintasuna. Nahikoa ez? Oin ingo genuke fitxategia gorde, beste izen batekin gorde, hortz txuriekin, esportatu, eguneko kalidadiekin gorde, eta listo, fitxategi hori dakat gordeta, eta hobeto dago, hasieran baino.